kalera kalera, espetxea eta erbestea ezagutu dugunok, ez goazelako etxera, kalera goazelako borrokan jarraitzera. Zentzu horretan, konzentrazio honetara deitu dugu, sin lugares, sin tiempo, giltzapekoak, nota sobre la reclusión, erakusketako hainbat egilek pairatu duten zentzura salatzeko. Donostia 2016 fundazioak aipatutako erakusketarako zenbait obra zentzuratu ditu, baino ez obra horien edukinarengatik, baizik eta egileak euskal preso politikoak direlako. Behin eta berriz, erabiltzen den leloaren aterkiaren pean, biktimen mina eta sentsibilitatea, sormenerako eta adierazpenerako askatasunak zainpatzen dira. Hau da, batzuen mina eta sentsibilitatea ederki zainduz, beste batzuena ahaztu egiten da. Txokoratu, zapuztu. Azkenik, abenduaren 19-tik urtarrilaren 7-ra, Usurbilgo zutegiko kulturetxean zabalik egongo den erakusketa, presoak kalera, presoen artelanak kalera, bisitatzera gonbidaten zaituztegu. Bertan, giltzapetutako ahotsen espresio artistikoak ikusgai izango dituzue. Goizeko 11:00 ordubietara eta arratsaldez 4:00-8:00. Inolako zentsurari gabe, batzuek isildu nahi dituztenen artelanak izango dira bertan. Kalera kalera, espetxeak ustu ditzagun, preso, ieslari eta deportatuak behingoz etxera. Denak kalera, freedom all!